Gaurkoan, Naroak taldeko bi partaideak ezagutuko ditugu, Naroa Tanine eta Naroa Goñi. Bueno, gu Naroa eta Naroa gara, ni Naroa naiz, 17 urte ditut, eta Errotxapeatik nator, eta bueno, Alaitzen ikasten dut, 2. batxilergoa, eta eszeniko modalitatea egiten ari dut, musika asko gustatzen zaidalako, eta hori. Ni Naroa Tanine naiz, 17 urte ditut, Etxaurikoa naiz. Eta berarekin Alaitzen ikasten dut, eszenikoa egiten dugu biak batera. Zuek non inspiratzen zarete normalean zuen abestiak egiteko? Bueno, gure kasuan nik normalean egiten ditut abestiak, Naroak letrak idazten ditu eta nik melodiak osatzen dituan bitartean, bueno, kantak osatzen goaz. Eta nire kasuan, musika egiteko nire bestokia edo logela izaten da, hor pianoa dudalako, eta nik berez gitarra jotzen du, baina pianoarekin komusatzen dudanez, logela izaten da normalean nire inspirazio tokia. Eta ni, nire bizitzan gertatzen zaizkidan gauza batzuetan inspiratzen naiz, eta idaztea gustatzen zaidanez, batzutan ona den zerbait idazten dudanean, edo nire ustez ona den zerbait idazten dudanean, horretan hori hartzen dut. Bai. Ze musika mota entzuten duzu zuek normalean? Bueno, ni denetarik pixka bat, euskal musika entzuten dut, eta nik bereziki ingelesez popa entzuten dut. Adele adibidez. Nik ingelesez ez dut musika askorik kontsumitzen. Nik euskaraz ia guztia entzuten dut. Euskal taldeak batez ere, gaur egun sortu diren taldeak, eta gaur egun ez direnak existitzen. Eta hori ingelezitu batzutan baina normalki euskal musika. Zein da zuen abesti gustokoena, baldin badukatzue? Ni, ez dakit, segurazki Adelen abestiren bat. Nirea, nik uste esango nukela 25. artikula. Idoia eta Inautera. Bai, uste. Zuek talde bezala, noiz eta nola sortu zineten? Gu ezagutu ginen aurreko urtean eszenikoan, batxilergoan, eta hasieratik zangoen konplizitatea, eta hasi ginen elkarrekin abesten, eta horrela, eta udan egin genuen nire herrian Etxaurin egin genuen kontzertu bat, eta handik aurrera deitu gaituzte leku desberdinetara joateko, eta hemen gaude. Hori da, kontzertu bat egin genuen Etxaurin, berria zen ez izan ginen pixkat entxufe asteko bezala, eta aukera paregabe izan zen guretzat, ze hortik aurrera jendeak ikusi gintuen, eta esan zuten du, akustikoan jotzeko eta da. Eta bukasia batean ez genuen asko sinisten zen, egin genuen kontzertu bat eta baina behin ikusita deitzen gintuztela eta esan genuen. Eta egiten badugu benetan serio edo hartzen badugu ezakit. Hoi bongan ze azkenean gure, aurten 2. batxilergoan egonda, ari gara pixkat konpaginatzen saiatzen, ze, lehentasuna ematen diogu askotan ikasketei, ze uste dugu aurten merezi duela, ze ez, adibidez. Baina, Noiz entzaiatzen duzu zuek normalean? Zaila izaten da, entsaioak egiteko adostea? Bai, normalean bai. Ze azkenean, Naratxaurin bizita eta ni hemen, berari busak ongi datorzkenean, baina bestela, batzutan igual ni joan izan naiz Etxaurira edo zu nire etxean. Edo gehienetan Alaitzen gaudenez, hartzen dugu musika gela bat, eta handenetarik dagoenez, anitxez. Imaginatu dezakegu, baina izena nola sortu zen? Norena izan zen ideia? Izena Onda bizka bat aldatzen. Bai. Hasieran zen Naroa Berbi. Bi batekin goien eta geratzen zen oso ongi, gainera bisualki eta horrela, baina jende askok ezakien euskaraz, esaten zuen al cuadrado. Eta hori geratzen zen oso gaizki. Ez dute gustatzen. Eta pentsatu genuen ea idatzi eta jarri, edo, azkenean Naroak geratu da. Uste dugu, ezakit,
osea, puntu batean gure izaera pixkat islatzen duela, eta ezakit original moduan, ez? Ze azkenan ez da ohikoena igual pertsona batekin justo konplizitatea sortzea eta biak berdin deitzea. Orduan, Kasualitatea, bai, gainera gara kurtsoko naroa bakar. Osea, ez dago naroa gehiagorik, orduan, pues. Eta, bueno, zuek egiten dituzue akustikoan bertsioak, baina zuen letra propioak ere egiten dituzue, ez? Letra propio horietan, zegaien inguruan hitz egitea gustatzen zaizue, edo zegai jorratzen dituzue gehien bat? Bai, guk bertsio akustikoak egiten ditugu, baina, bueno, bitartan lanean ari gara gure abesti propioak sortzen, eta, bueno, pizkat, harak esan duen bezala, gure esperientzian oinarritutako gaiak hartzen ditugu, batzutan, eta gero, hortik aurrera, pues, sortzen ditugu, eguneroko gaiak, ez? Pues, Zuen bizitza pertsonaleko gaiak sartzen duzu, inspiratzen zarete. Bai, guretzatela errezena hortik. Bai, hortik sortzea, eta adibidez, zuk arazo bat ikusten duzuna, pues, abesti batean islatzea, eta pues, jendeari, ez, noizbait ateratzen badugu, pues, iristea edo behintzat ikustea, pues, nahi dugula jendeak, sentitzea gu konposatzean sortzen. Ze musika mota egitea gustatuko litzaizuek, ez? Ze genero? Niri, bueno, baladak eta popa egitea gustatzen zait, baina agian gustatuko litzaidake gure estiloa pixka bat aldatzea eta pixka bat mugituagoak izatea taldekide berriekin eta pixka bat erritmo gehiago sartzen, hori gustatuko litzaidake. Bai, askotan komentatu dugu haizeak sartzea, bai, gustatuko litzaigukela. Eta bai, pentsatzen gaude eta ahots asko sartzea, ere bai, bueno, badugu talde bat asko gustatzen zaigun abioi dela burutik. Eta da, Laitzen sortu zen talde bat, eta bueno, guretzat dira, inspirazio ez, baina ditugu como referente moduda, ze ez dira oso ezagunak, Nafarrotik kanpo ez dira ezagunak, eta guretzat ezagunak dira ze eszenikoan ikasi dute, eta horan hori, baina bestela, eta gustatzen zaigu haiek eginako musika, baina bueno, haizeekin bideratuta, ahotsak. Hori galdetu behar nintzen ere, zuen referente musikalak, zeintzuk nor izango litzateke? Bizitzan en general, Adele, sin duda. Baina zuen musika egiteko? Baina gure musika egiteko, burutik, bai, gero ere eskabidean, rollo hori ere, haizeekin eta hori zaigu. Baina gero ere ibilbedik egiten duen musika asko gustatzen zaigu. Eta horrela batzuk lasaiak egiteko eta horrela asko gustatzen. Bai, gero bakarra, Idoia ere gustatu dugu, Idoia Zurmendik, niri asko gustatzen zait. Eta bai, nik uste musikatzat gure referenteak horiek zanatzen. Zein ez admiratzen azken pausuak eta etorkizunari begira zer egitea pentsatu daukazue? Kontzertuei begira edo? Gure azkeneko kontzertua izan zen Geltokin, Iruñan, izan da momentuz izan duen kontzerturik hasi. Bai. Eta orain gaude gauza desberdinetan, deitzen gaituzte eta horrela, baina orain egin nahi duguna da taldean ditu, esan dugun bezala, eta ja hitz egin dugu pertsona batzukin eta horrela, eta hori nahi dugu orain gure musika propioa egin, hori da. Tuan naroak izena aldatu beharko, ez dakigu. Momentuz, ez dakit. Osa, bestekin hitz egin dugu eta beraiek jarraitu nahi dute izaten izena, baina ez dakit. Uste duzue musikari ez zarela, jaiotzen zarela edo egin zaitezkela musikari? Nik uste dut, ahotsaren kontuan, ahots on batekin jaio bartzarela hori egia da, baina asko betu dezakezula. Gu konturatu gara eszenikoan gaudenetik eta hainbeste besten dugunetik hobetu dugula. Osea, adibidez, ni hobetu naiz asko bigarren ahotsak egiten eta hori eta Naroa ere beko ahotsak egiten eta hori lagundu gaitu, baina ahots on batekin jaiotzea Naroa adibidez eta ahots nagusia guk abesten dugunean. Eta nik adibidez, nik gehiago instrumentalki begiratzen dut, ze, nik berez saxofoia jotzen dut. Eta, nik uste izan baruzula zerbait, baina batez ere dedikazioa. Uste dut, adibidez, instrumentu bat jotzeko sartu behar da denbora. Ez dakit norbaitek ikasne badu beste ez dut zer,
sartu behar dio denbora, eta musikari batek nik uste dut, adibidez, ni gitarra hasi nintzen nire kabuz ikasten, eta sartzen nituen hainbeste ordu nire logelan jotzen, azkenean hartzen diozula ez, eta esateizu norbaitek, ez ondo jotzen duzu, baina ez dakizu horren atzean dagoen lan guztia, ez. Orduan, nik uste dut hori dela garrantzitsuena, osea, bai. Zein uste duzu dela orain musikaren egoera Nafarroan? Erreza da, ez musikan sartzea ez, musikari izatea, musika talde bat izatea gazte izan da. Nik uste izatea berez ez dela zaila. Osea, nik uste sortu dezakela. Baina aztea. Baina gero aztea, nire ustez, normalean ez da erraz. Ez da erraz. Guk nik uste dut izan dugula nahiko sorte handia. Bai. Osea, deitu gaituzte oso azkar leku askotatik eta ja hasieratik ordaintzen eta hori. Baina nik uste dut ez dela bat ere erraza. Ez. Eta batez ze ikuspuntu duzunzuk musikari izatearekin, esan nahi dut. Nik musika egin dezaket eta jo dezaket eta musikari sentitu. Baina pertsona batek horretaz bizi nahi badu eta hori berarentzat baldin bada musikari izatea, igual hor baduzu akatsa, ze izan daiteke puntu bat don frustrazioa sor dezaken zure barruan eta esan eske nik honetan nahi dut bizi ez. Orduan nik uste dut pausoz pauso eta gu konformatzen gara beti edo zerek esan guretzat, azkenean momentu honetan dela hobi moduko bat, non gustoko dugun pila bat abestea, eta guk aukera izugarra izan dugu hemen Nafarroan eszenikoa izan da, ze adibidez Gipuzkoa batean edola, ez dute ikasi, ze uste dut ez dutela batxiergo eszenikorik, orduan nik uste hori izan dela aukera, izugarria. Eta nire ustez, ulertu behar duzu, hasieran joko duzula edo abestuko duzula herri oso txiki batean edo taberna txiki batean eta egongo direla zu ikusten 10 pertsona. Zure ama eta hori da. Eta horrekin konformatu behar zara eta egin behar dizu ilusio berdina. Eta gero, ja, beste gauza bat eta irusten zarenean, iritsiko zara. Nabaritzen da ez, gustoko duzun zerbait egiten duzunean. Hori da ez berdintasun bakarra. Barrua usteko edo betetzeko, ezakit, nik uste dut dela onena, nire ustez. Zein erreztasun eskatuko zeniokete zuek Nafarroako Iruñako udalari edo musikari gaztea izateko? Ez tokiren bat musika egin ahal izateko edo diru laguntza bereziren bat zuentzako edo... Nik adibidez diru laguntzak uste dut ondo dituzkela ze azkenean. Ezakit, proiektu bat ez, baduzuzu proiektu bat buruan eta ezakit aurkeztu eta ezakit, ulertzen dut igual mundu guztiari ezin zaiola eman diru laguntza bat ola, ez, baina ezakit proiektu bat aurkeztu. Ez ikusentzunezkoetan ez, laguntza gehiago daude bat, zergatik musikari. Zineman eta horrela badaude antzerkian, noiz horrean norbait itzaldi bat ematera eta baietz, baina ezakit. Eta euskal musikaren egoera, zein da? Berdina da gazte musikaria izatea eta gaztelerazko musika egitea eta euskaraz musika egitea? Nik uste dut, oraintxe bertan, nik ikusten dudan egoera orain da euskaraz gazteak, orain hobe. Nik ez ditut hainbeste gaztelaniaz entzuten edo famatuagoak izaten. Gaztea izatea eta gaztelaniaz abestea nik uste dut dela orainik zailagoa. Hemen Nafarroan, gero baina nik uste dut euskaraz abestea dela plus bat. Ere bada ea zein gurutan mugitzen den bakoitza. Nik adibidez, biok bagu euskaldun eremu oso zabala, nire bizitza bizi dut euskaraz, eta hemen adibidez ez da, badakigu ez dela euskararen egoerarik onena, ez hitz egiteko edo, baina ezakit, nik euskal musika ikusten dut, ez dut gaizki ikusten, adibidez, nik ez dut gaizki ikusten, guk asko kontsumitzen dugulako euskaraz, eta uste dudalako gero eta talde gehiago sortzen ari direla gaur egungo musikarekin lotuta, esan nahi dut, adibidez, musika elektronikoa eta hola, gaur egun pila bat entzuten da, edo reggaetoia asko entzuten da, orduan ikusten dut, artista asko horretan murgildu direla eta hori jakin dutela eramaten. Adibidez, igual hemen ez da inbeste, Nafarroa, baina Merina Gris, J. Martina, ezakit, musika estilo horiek, euskaraz, gustatu altzaizu gehiago edo gutxiago musika estiloa, baina azkenean, ezakit. Gainera euskaraz orain egiten da reggaetoia, egiten dira genero guztiak. Egiten da. Orduan nik momentu honetan ondo ikusten dut
Bai. Bueno, bukatzen joateko, zer esango zeniokete musikaria izan nahi duen norbaiti, eta gaztea den norbaiti? Ba, lehenengo taldekide on batzuk aurkitzea, konfiantza duen pertsona batekin edo pertsona gehiagorekin elkartzea, eta lan egitea. Osea, lan egitea, eta edozerrekin konformatzea. Osea, hasieran ezin duzu zuk aukeratu nahi duzuna. Eta egitea benetan gustoko duzulako eta benetan nahi duzulako. Eta ere, jakin behar dela, bagian askotan esaten dute, ez? Asko saiatzen batara lortuko duzu, agian ez. Agian egiten duzu lan pila bat eta ez duzu lortuko, baina hori frustrazio puntu hori eramaten jakitea eta ez dakit, hori. Ustut giroa, ez? Ustut sortzen duzun taldekideak oso sanoa izan behar duela, nik ustut hori dela, kabeazte igual izan zaitezke oso ona, baina gero konfiantzaz badago, gero hori esenatokian nabaritzen da. Eta gauza berriak egitea ere. Osea, nahi duzun estiloa lantzea, orain edonork aukera duelako edo zer egiteko, eta nik uste dut hori aprobetxatu behar dela. Zerbait gehitu nahi duzu edo audientziari zerbait esan nahi duzu? Animatu, ez? Bai, animatu. Gorain bietorri gara, baina, ideia dugula taldea handitzeko, eta gure musika zabaltzeko eta gure diskoa, gure ametsa da diskoa ateratzea, orduan, hori. Mila esker bioi elkarrizketa eskaintzeagatik. Eta orain abestuko diguzu zerbait? Bai. Abestuko duguna abestia Ama deitzen da. Esan dugu bezala gure referenteetako bat ibilbide taldea da. Eta hori, beraien kantaren bertsio bat egin dugu, bera. Disfruta de la vida ya, zurea bukatu da. Mudilan ikusi genuen, oroitzen zara zientxara. Bruce Springsteen nirekin ikusi, naizen duela badaki. El canto del locoren bat, bat ez Donostian eta Disney Barcelona, musikarena aitarena, laratuen saliro zurea, hamaika kontzertu zurekin eta orain marko eta iria. Gaur ez zaitut alboan distantzian eta ezinen dizut besarkadarik musurik eman. Maite zaitu dala ez dizunik sekula esan. Hartu kantu hau, maite zaitu batek izan, maite zaitu batek izan. Kaixo Aitor, zer moduz? Oso ondo.
Lehenengo gauza eskerrik asko gurekin hitz egiteagatik eta aurkeztuko zaituzu hitz zentroko kidea zara. Azaldu ezaguzu zer den zentro hau, zertan egiten duzute lan? Bale, guk hitz zentroan hizkuntza prozesamenduan ibiltzen gara. Hizkuntza prozesamendua azken binean adimen artifizialeko arlo bat edo azpiarlo bat da. Azken aldian entzute handia izaten ari dana, ChatGPT eta GPT-4 eta historia guzti honekin. Eta hizkuntza prozesamenduaren helburua da hizkuntza adimen artifizialeko sistemak kapazak izatea testu naturala guk erabiltzen dugun hizkera. Azken finean, ulertzeko edo behintzat manipulatzeko eta horrekin konpontzeko kapazak izatea. Eta zergatik erabaki zenuten nolabait horretan lanean hastea? Horren erantzuna nik agian ezin dizut oso ondo eman, talde mailan aspaldi hasitzalako hitz zentroa duela gutxi sortu zen, baina azkenean isa taldea gutxi gorabehera jende berdina gara eta isa taldean aspalditik 30 urte bat daramatzagu hortan ibiltzen. Eta adimen artifizialan arloa aspalditik agian orain izaten ari entzuta handiagoa, baina mundu mailan aspalditik ikertu izan da. Eta isa taldean helburua handietako bat da garatzen diren sistema horiek eta teknika horiek euskeraz ere erabili ahal izatea, normalean Amerikako taldeak edo mundu mailako taldeak normalean ingelesez sortzen dira erraminta hauek eta gure helburua da erraminta hauek ere eskuragarri egotea euskeraz, euskeraz ibiltzen garen ontzat ere erabilgarri izateko. Eta une honetan zehazki zertan ari zarete edo ze proiektutan ari zarete? Azkenean talde nahiko handia da eta orduan taldean bagaude predokak, doktoretza egiten ari garanak ni bezala, badaude postdokak ere eta badaude irakasleak. Orduan nahiko proiektu desberdinetan ibiltzen gara aldi berean, baina ni pertsonalki oraintxe bertan hizkuntza ereduekin nabil lanean. Hizkuntza ereduak dira, GPT-3 eta GPT-4 estiloko erraminta horiek kapazak diranak testu bat emanda, testu hori osatzeko eta erabiltzen diranak chatbotak eta olakoak egiteko. Orduan ni itzulpen automatikoan eta ibili naiz iragana, baina orain hizkuntza ereduetan zentratzen ari naiz. Eta, klaro, eske jendeak, ni ez dugu ondo ulertzen nire ustez nola egiten den lan honetan, nola lortzen duzu ChatGPT bezalako tresna batek, edo tresna bat euskeraz erabili ahal izaten, nola egiten da lan horretan? Hori oraintxe bertan ikerkuntza galdera ireki nahiko garrantzitsua da. Nola alde batetik nola entrenatzen diran sistema hauek, ez da, inglesez, edo edozein hizkuntzatan, eta bestetik nola lortu dezakegun olako sistema batzuk euskeraz, orokorrean hizkuntza eurrituetan ondo funtzionatzea. Azkenean, hizkuntza eredu hauek, orain asko erabiltzen ari diren chatbot hauek hizkuntza eredutan oinarrituta daude, eta hizkuntza eredu hauek besterik gabe ikasten dutena da, interneteko testu pila hartuta, erakusten zaie, testu baten zati bat ikusita, aurre ikusten zein izango den testu horretan datorren hurrengo hitza. Eta hau milaka, milioika hitzekin egiten da, internetetik ateratako ahal izan den testu guztiarekin, eta azkenean, halako entrenamendu handia izan da, eredu hauek ikaste dute gutxo garabera, ulertzen edo behintzat estadistikoki nolabait modelatzen, interneten aurkitzen den testuen egitura zer dan. Eta ondoren beste pauso batzuk datoz, chatbot bihurtzeko eredu hauek. Prozesu honen zati garrantzitsuena edo nolabait entrenamendu masibo hori da. Orduan, kriston testu pila behar dezu, holako zerbaiteko ondo funtzionatzeko. Horregatik normalean inglesez asko sobeto funtzionatzen dute. Orduan, gure ikerkuntza galdera nagusi edo da nola egin dezakezun, holako sistema bat ondo funtzionatzen duen alortza euskeraz, nahiz eta interneten da euskerazko eduki guztia atera, ez da inglesezkoakin konparatuta, ez da izango, ez da euneko bataren euneko bata. Eta orduan, hortan gabiltza, ze tradizionalki euskerazko sistemak normalan, inglesezkoak baina askoz okerrago funtzionatu izan dute, baina oraindik ikerkuntza irekia da, ez dakik nola zer lortuko egun, baina inbentzatu ustez posible dela aprobetxatzea dagoeneko inglesez zein dauden
eredu izugarri on hauek eta adaptazio teknikak erabiltzea euskeraz sistema honak lortzeko. Eta azken aldian, jende asko ari da tresna honekin lan egiten, eta zuek bezala, ikerketak egiten eta bar, nolabait jendeari honek kezkatzen dio, jendeak kezkatuta dago, beldurra dagoelako, ez? Adimen artifizialaren inguruan hitz egiten denean, jendeari nolabait beldurra ematen dio, ezakit, adibidez, ikastoletan ikasleek lanak ChatGPT-rekin egingo dituztela, edo unibertsitatean, edo dena delakoa, zer uste uzuzuk honen inguruan, beldur hori izan behar dugu, edo nola, ze jarrera izan beharko genuke adimen artifizialarekiko? Egiten galdera hona da, eta egia da adimen artifizialan inguruan nahiko beldur handia dagoela edo, eta batez ere bi beldur mota nahiko desberdin ikusten ari diran ere ustez bintzateke azken aldian. Alde batetik daude beldur normalakoak edo esango nituzkenak nik dala hori ikastoletan nola erabiliko den, edo edukazioan zer eragin izango duen, edo guke interneten ikusten dugun desinformazioan eta holakoekin, eta beste aldetik dago jende bat kezkatuta dagoela, gero ez da adimentsuagoak bihurtzen badira sistema hauek, azkenean Terminator hartuko zaigun hemen edo lako zerbait. Nire ustez, bigarren horrek ez dauka halako zentzu handirik, sistema hauek azkenean ematen dute oso adimentsuak dirala, eta egia da, duela 3 urte edo zein galdetu izan bazenio, ea esperozun gaur egun olako sistema honak izatea ez esan izango luke, baina azken finean hainbeste testu ikusi dute, egiten ari direna azalerako ulermena edo ikasketa asoziatibo da nolabait. Orduan ditutena da, gutxi gora bera, interneten agertu daitezkeen ezagutza eta taza eta hori, ezagutza guztian memorizatu. Eta azaleko generalizazio ditute, baina ez dute benetan gizakiok egingo genuken bezala ikasi, orduan ez dira benetan adimentsuak. Nik nuke dirala, oraintxe bertan, tonto bezalako bat gauza asko memoriaz ikasi dituna, ez? Orduan alde hortatik ni bintzat ez nago kezkatuta. Gero gizarte mailan eta baditu nire ustez arrisku larriak izan daitezkenak, adibidarri bat desinformazioa da. Ni testuan ibiltzen naiz, baina irudiekin, gaur egun posible da eskatzea sistema bati, zu irudi bat, ez dakit trampena, ez dakit norrekin hitz egiten, ez dakit egiten. Eta, klaro, gero ez da hobe funtzionatu gauza hauek, hemendik urte batzutara posible izango da irudi bat aurkitzezula interneten, eta ez dakizua benetakoa dan, adimen artifizialeko sistema bat egin duen, edo artikulo bat irakurtzezu, eta ez dakizua persona bat egin duen, edo sistema bat egin duen. Eta orduan horren inguruan kontu zibiltzea, eta batez ere agian erramenta hauek pixkanak gizarte adaptatzea, erramenta berri hauek ekartzen dugun errealitatera edo garrantzitsua izango da, baina nire ustez garrantzitsua da arrisku horietan zentratzea gehiago, ze badago jendea gehiago kezkatzen dela beste arrisku esoterikoagoekin edo, eta ez dela azkenan zentratzen benetan inpaktu handia izan dezaketen besteetan. Eta badago ere jendea esaten duena nolabait adimen artifizialak pertsona batek egiten duen lanbera egin dezakela eta zentzu horretan jendeak bere lanpostua galduko duela. Zuk adimen artifizialarekin lan egiten duzula eta gautzen duzula egin dezakena eta egin ez dezakena. Esango zenuke hori horrela dela, gai dela pertsona batek egiten duen lana egiteko? Hori ere zaila da erantzutea ikusi gabe zein izango den ereduen bilakaera hurrengo urtetan. Argi dago lan asko aldatu egingo dituztela, hori nahi behintzat hortaz guzti ziur nago, badaudelako gauza asko automatikoki egin ditzazketenak lehen gizaki baten lan manual asko eskatzen zutena. Azken bilan hori gertatu izan da, revoluzio industrialekin eta egon dira invento asko egin dutenak izan dela, bagian lan bat desagertu egin da, baina azkenan gizaki batek egingo du lan hori, erramenta hori erabilita modu desberdinean. Orduan hori ziurre gertatuko da. Nire ustez, oraingoz behintzat, guztiz automatizatzearen ia edozein lan kostatzen zaio adimen artifizialari. Azken finean, gizaki batek lan bat egiten duenan bermatzen du, ez bakarrik, eskatzen dizun ataza egiteko kapaz izango dela, baizik eta kapaz izango dela nolabait garantizatzeko edo bermatzeko hori ondo egiten dela. Orduan, adimen artifizial sistema hauek askotan funtzionatzen baute denboran 80%, ezuk behar baizu zer beti ondo funtzionatzea, edo arazo bat baldin bada norbait egotea hori hor konpontzeko zaila da guztiz ordezkatzea izaki bat olako sistema batekin. Orduan, oraingoz behintzat hori guztiz ordezkatzearen lanak eta industria guztiz desagertzea, baina
esaten ari den bezala, ez dut ikusten. Baina bai, posible da nire ustez lan batzuk asko aldatuko direla edo desagertuko direla, hori zuerta, depende nola zein den sisteman bilakaera agian ikusiko da, horren gutetan zenbaterainoko. Baina nire ustez, hori, pentsat gizekio kezea guztiz obsoletoak izango, oraingoz. Eta orain zein esango zenuke dela zuen lanaren erronka nagusia? Gure lanaren erronka nagusia, orain bi erronka handia da, batez ere ni akademian ibiltzen gara ez unibertsitatean. Eta esan deten bezala lehen sistema handi hauek entrenatzearen edo arloaren bilakaera azken urtetan izan da gero eta konputazio ahalmen handiagoa erabiltzeko joera. Orduan, GPT-3 eta GPT-4 eta bertsio berri bakoitzaren arteko alde nagusia, ez da nolabaiteko ikerkuntza aldetik ideia on berri bat okurritu zaiela edo, holako hobekuntzak ere badaude, baina gehien bat da, gero ez da GPU-ek dira erabiltzitun ordenagailuak entrenatzeko. Gero ez da ordenagailu gehiago pilatu dituztela, gero ez da datu gehiago, eta orduan gero ez da sistema hobeak ateratzen dira, fuerza bruta entrenatu dituztelako. Orduan, akademian guk ez dauzkago halako baliabide pila. Orduan gure erronka da, okitza ze teknikak erabili ditzazkegun edo nun egin dezakegun kontribuzio bat, guk egiten duguna da ideien esparruan edo ikertu, baina ez dauka halako konputazio ahalmena hori orokorrean, eta gero bereziki gure interesatzen zaiguna dela, euskararen kasuan adaptatzea hizkuntza eredu handi hauek aprobetxatzea dagoeneko egin dena, enpresa batek edo unibertsitate handi batek edo egin duena datu pila batekin eta konputazio ahalmen handi batekin, eta guk daukagun ahalmen mugatuakin edo adaptatzea alik eta hobeen gure helburuetarako. Eta lehen esan duzu ez dakigula nola ze garapena izango duen honek, nola nora helduko den adimen artifizialaren gauza guzti hau. Zuk zer uste duzu hurrengo urteetan nola uste duzu izango dela tresna honen garapena? Hori aurreikuspenak egitea zaila da, eta normalean aurreikuspen asko egon dira azken urteetan, edo azken hamarkadetan, ia beti aurreikuspen guztiak okerrak dira, orduan segurazki hemen orain esateten edo zer gauzak gero ez dute arrazoia izango. Baina nire ustez, orain gehien bat gertatuko dana da, azken urtetan, azken pare bat urtetan ikusi da ereduen eskala handitzen, espero genuena, baina hobekuntza handiagoak lortu direla. Bakarrik datu gehiago eman da eta konputazio ahalmen handiagoa botata sistema hauei, hizkuntza gehiago manejatzutela eta harritzen gaitula lortzen dituzten gauzak. Ustez, gehien bat ikusiko dana da, dagoeneko GPT-3 eta GPT-4 eta guzti hauek egiten dituzten gauzen finketa eta produktotan hasiko dira enpresak sartzen eta integratzen sistema guzti hauek, baina berez oinarrizko ereduen gaitasun puroan horrez nolabaiteko freno bat ikusiko dugu edo, zen ustez datu gehiago sartzean teknika horrek azkenean muga bat dauka, eta nire ustez ez da nahikoa bakarrik bide hortatik jarraituta gero ez da datu gehiago botata derrepente benetan adimentsua den sistema bat lortzea. Jende uste duna bide hortatik jarraitzen azkenean GPT-4 bota dugu aurrekoari bota genion, baina 10 aldiz gehiago konputazio gehiago, berriro berdina egiten derrepente adimentsua bihurtuko dela. Nire ustez hori ez da gertatuko eta gehien bat ikusiko dugu produktu mailan integrazio bat eta finketa bat. Baina agian ez da gatarrazoia eta bat egiraki. Oso gai interesgarria da eta luzerako ematen du, baina elkarrizketa amaitzen joateko, ez dakit zerbait gehiago esatea edo zerbait garrantzitsua utzi dugun esateko? Ez, nik esango nuke hori, gehien bat bai garrantzitsua da, euskeraz nahi baditugu produktu hauek eta erraminta hauek eskuragarri egotea, benetan euskeraz natiboki erabiltzeko, eta ez bakarrik inglesera itzuli behar izatea egiten den guztiak, garrantzitsua dela hortan lana egitea, eta baliabideak, batez ere konputazioa eta holakoak euskaraz egiten gantaldeari lortu ahal izatea, bestela beti inglesez erabili behar izan ditu dugu. Eta hori. Aitor, mil esker, gurekin hitz egiteagatik eta egiten duzuen lanagatik, noski. Oso, eskerrik asko zuei. Agur.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.